Vale. Daukatak? Uf, ze gari, ura edatea noa. Zuzen gara ia. Vale. Neskak ikusi! Neska berri bat etorri da. Egia! Guazen berari gara. Bai, guazen. Kaixo! Kaixo, berri zera? Bai, Suizatik nator. Nire ama lan hemen aurkitu du eta ona bizitzera etorri gara. Janaria prestatu dugu gurekin jatzea etorri nahi duzu? Bai, noski. Guazen! Nik hau bukatu dut. Zakarrontzira botatzera noa. Vale. Vale. Oso nekatua nago, niretzat urrutiago dagoela. Bai, nire dintzen ere, bai. Guazen gauzak lurrera botatea. Bai, total. Jasako dute. Ja. Jasako dute jasotzen. Baina zer izanete, zergatik bota duzute dena lurrera. Zakarrontzia urrutiegi dago. Jesusek egindako lurra zaindu behar dugu. Poliegia da. Ez dugu pentsatu. Guztituko dugu. Bai, eta oso bat, eta parke osoa garbitzen badugu. Bai, bai. Bai, bai. Guazen.